Vaya, ¿no? Bueno. Muchísimas gracias, te... Elena, y mirar en donde hoy se quita aquí la lucha de la realidad. Polita en Nairo, algo saco en la hondo a saluda, hasta aquí media salpena, vista pobre, ¿sí? Está aquí paperia, pero de ahí está la buena estancia de Negrisena, Negrisena José Félix da, José Félix Díaz de Tuesta. Bueno, casualidades, baina etxeuntako langilea naiz, arrastuko da etxeko langilea naiz, baina nire denbora librean, indiz egon zara askoren artean, arrastiak egiten ditu, eta, bueno, eskatu egiate, nola gaita egin, eskubideen asuntu hau, ba, arrastilari moduan edo azaltzeko, nire esperientziatik, nire abokatua, zuzen bidean irugarren maila gehiatu nintzen, orduan ez dakit ezer legin buruz. Nidakit, nireri eta nire inguruko beste lagun batzuei, ba, gertatzen zaizkinak eguneroko gehienetan afizionatu amatea moduan. Normalean, nik uste dut profesionalei gertatzen zaizkie horako problemak, baina beste maila bat. Normalean, arautu dute euren lana, arautu dute euren agazkien egiretza nori utzi eta nola utzi, eta amata eta abiltzanok, ba, bueno, inizien da beste mugu batera, eta arazoak ere beste dut. Bueno, enekien nola ze izen buru jarri azalpenari eta jarri dut benetan, beti benetan ez enbeste tristia darako eta pena gara darako asuntua. Eta bueno, nola beti dintzuten dan toki danetan egin eskubileak ez dira errespetatzen, pena gira nola gara, ez da? Beian. Hor, ondoan. Ezkerra. Efe bost. Zan dizudan bezala, gina izprofesionala, sekuratutaz gulik izan horki bizitzeko eta horki bizimua deratzeko, baina lan batzuk egin ditut eta batzuetan lan pixkarat ere kogatu dut, ez da? Bai, bakarka egin ginez, baina taldean ere bai, beste lagun batzuk egin batera, hainbat lan egin ditut, argitaratu, eta batzuetan, ba, hortik ere diru pixka kogatu dut. Nire afizioa nola baitzatearen, bueno, ba, kalean egiten diren gauza dira, ekitaldiak, pixkat endografiko, antropologiko, festak, eta pizaia. Ez daukat beste mota bateko estudioko argazkilaritza egiteko asmoik edo gogorik edo. Nire lanak interneten, batez ere interneten agertzen dira, Flickerren edo 500px zerbidorean. Horietan nareta beti esartzen daiz, atauri moduan, bilatzen badu zuen nunbait atauri, esartuko da, bigarren, hirugarren, laugarren zelea gazanduko da atauri argazkiak. Argazkilari, bueno, hori ni naiz. Eta bi toki horietan nire argazkiak Creative Commons bizitzarekin daude. Ez dute copyright, nire argazkin copyright ez dute eskatzen nola baita internetet. Eta gero, beste argitalpen batzutan parte hartu dut. Hor atotzen dira lauri guduetan, lehenengo bietan, ez ere, lehenengo bietan, ez argazkilarien moduan, editoren moduan, hola behar talde baten barruan, lagun batzuk argazkilari lehen nahi zuten, eta beste batzuk, azurtan diok, pixka lanaren diseinua, lanaren, beste lan batzuk, horako instituetan egoten diren beste lan batzuk. Esaldi banko liburu horretan berriz, zaukur dituen argazkien batzuk, eta gatza liburu horretan, hor, argazki guztian ere.
horietako interneten egindako, interneten jarritako abesti horietako bat behin Kaiku gizatu zidan, eta Kaikuk argazki horrekin egin zuen nolako bideo txiki bat, eta honetan bere bezeroei bere bezera zoriontzen. Zuen horan dut akolan bat izan zen, eta gero beste bi argazki sorta saldu dizkigu, argazteko galari, ba, gure talde horrek ez da. Izan dizu bat esala, nire diskursoa da, kontatzea pixka da, ze problema edo ze egoera garritzen diren gure lanean. Biti ere, amatzen dut. Egin esan da, pentsatzen nuen zuek galantuko zen dutela. Pentsatzen nuen, pentsatzen dut zuek egunero ez dakit, baina egitean zehara hainbat aldiz ziliko zen dut arrazkiekin, arrazkidarekin, izan gure zuek fondoren bat, izan gure zuen inguruko norbait izatuko arrazkiak, egin nola kodidatzen dituzuen, ze arazo egitu zuen, edo ze zantza egitu zuen, konikotatu gehi zuen, nireu ze problema ez handik edo. Ba, horietako lan bat, konkretu egin antzeko dalari, saldutako dugu liburu, saldutako, duke, lehenikoko bi liburuiek, atkora saltzen direnak, arazate irudiak eta nioti irudiak, izatez dira, elkarte, kultura elkarte baten, argitalpena dira, baina gero, ba, liburu horiek arrazki liburua dira, eta liburu horiek zantzuk indizkion, bai, arrazateko gari, baineteko gari, eta inguruko enpresa. Ba, hor, kaja laguna da, enpresa txikiei, eta gero, liburu honetan zergai jarri, ez da. Arrazateko gari kasuan, beste batzuen kasuan liburuan, ba, udalak gero zizizitu bostun liburu, lehenko, beste bostun liburu ondoen, eta udal aldizkaria egiten zuen enpresak, pentsatzen zuen, liburu horretako argazkiak libre ziten da, eta erabiltzen zituen inolako baimenik eskatu gabe, ez baimenik, ez egintza aitortu gabe, eta ez da ordaindu gabe, ez da? Nola bai, pentsatzen zuen, pentsatuko zuen behar bada, ba, argazki horiek ja berea zikela. Nez eta, enpresa hori pribatu ez da, nuda labea, ez da? Hori, leko normala da, pentsatzea, liburu bateko argazkiak eskaneatu behar ezkela, terramilea itezkela, beste edozin argitatzen da. Antzeko gauza bat, egin zigun arzatiko liburuarekin, Fagorek itezenak, erosi zituen bostun liburu, baina, handi laugos urte da, bertako langile batek egin zuen arrazki batzu, desiente, eskaneatu, horrekin diaporama bat osatu, eta handik, hiru lagurtera, baina laguna zen, horrela jakin duen, lan hori izuela, bat ere eskubiderik eta bat ere zerik eskatu gabe, bat ere baimenik eskatu gabe, egiten zaitortu gabe, eta bera zebilen, bere bezeroi hori ematen eskura, bat aduta, jendeari inbatatzen ez da. Horre ere, asegurazko, persona horrek fene txarrik dukio gabe, ez zekien, ez jakingo, hauza badala, bere inpresak, egitzea batzenean, egitzea liburuak, liburu horretako lanak itzei da bereak, aleak, bakuntza, bai ziren bereak, oparitzeko zidan, baina bertan agertzen ziren argazkiak, eta argazki bakuntza ez dukat egilie bat, ez da? Baina liburu horretan identifikatutako egilia. Beste oso, beste gauza duzun normala da, egilitza aipatu gabe erabiltza, ez da? Alako batetan, bertako komunikabideen batek, Gina, Diario Basko, momentu bat etortzen dira pesaka, eta harako argazkia dutziko diguzu eta bai. Gina bat asko dira, ze izena jarriko dugu, izena almaten duzu, baina gero, kulturatzen dara, izeni, norbaiki enpresa horretan, ahaztu zaio, ez da kontura hau, eta ez du jarratzen egitean izen. Az mutxarri gabe, normalean, baina, hola gertzen da. Guri izaten da, izan dezagun, normala. Ez da, hain arraroa, behin argazki bat erabiltzen dutzi, izena egiria azaldu, baina bigarren aldiz, handik irultera azaltzen bat duma da berriro argazki hori, tenure eta gogoratzen ez egiriarekin, ez enpresakoa ez dara, eta ez da, ekotu behar denik ez dut. Nola arxibon dagoen, eta nola digitala lan, eta nola ez dauk algun informazio horik, jendeak egiten du, argitaratu, izin egiten dira, ez da. Arrasateko udalaren kasuan,
ez dakit zer jarri duna, jarri duna. Bueno, ez dakit, ez da garrantzik. Kasu konkretua dira, esan nahi dute, ez da, nintxe ez dugu horatzen, zergatik jarriko duen hori. Mankomunitatearena, adibidez, hori dela gutxi katatu zei, ba, ez dakit bat ere garrantzik, nire ustez, katalogo, turismo katalogo baten, ba, portada da eskatutako argazki bat propio, portarako eskatutako argazki bat, baina gero kreditutan ez da inuna saltzen, ez da, no, krediturik ez dago, egin esan da. Eta, bueno, esan nahi, nola horretzen diren eskubidea, ba, nola horretzen dira katalogo baten, ez da saltzen, kasu honetan, berariaz eskatutako argazki baten egien izan, ez da. Hor, esan dizuet, lehen ere esan dizuet, nire zea, nire argazkiak interneten, Creative Commons moduan daudela, da? Creative Commons izintzearen, izintzearen ekiparatzen direla. Nik nire kasuan, Creative Commons izintzea horrek aukera asko dauzka, baina nik diok eskatzen dut izena aipatzea, egilea aipatzea. Hortik aurrera, egile, bueno, eta behiko dituenak ez ateratzea etekin ekonomikorik, ze, berak atera behar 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 ikusten dut, ba, ikusten dut, edo zeini, nahi duenerako, kero berak hori saldu behar ez badu. Zer, ez dela, nik ere saldu konioke bere egazki ez da. Eta eskatzen diot, enpresa horri edo persona horri berak ere erabiltzen badu, ba, Creative Commons lizentziarekin banatzea, eta ez aldatzea. Ez aldatzea argazkia, ba, aurretik esan da ikusin ez. Behin hitz egin da, aldatu like, baina ez berak nahi duen modua. Bueno, beste kasu bat dugu da, arrazkiak eraldatuta erabiltzea eta baimen gabe. Hor, ikusten duzuen lehenengo kasua, ba, antzari lehen arrazki bada, interneten dagoena, eta, ba, hori dela gutxi, arrazkian arrazen, antzari horietako batek esan zidan, ba, arrazki hori ikusiko gara, tamaino handian, Bizkaiko hainbat tabernatan. Niri ikuski, urtik, behin nire izatu gabe. Eta gainera aldatuta, koloreak eta bizkaiak. Gaina ez presio bakarra bi edo hiru kideru du presio da. Nik egia esan da, taberna bat izkatuko nioke, izkatuko nioke dirua, izkatuko nioke dirua ikusitzeko. Baina, hemen zin nireko inoen atzutik, kasu honetan bizkaiak joan, inoen atzetik ez ere eskatzea, baina, bueno, katzaten dira. Badago beste kasu bat, barrazeko enpresa batek interneten daukan grup horrian, ba, dauka logoa, eta logo hori gure taldeko baten argazkia da, ba, pixkat eraldatuta disimulatzeko, bere gustura eraldatuta, baina ba, hori ere baimenik gabe eta egilea aitortu gabe, ez da. Azkena, zeri horretan, Arrasateko Mundara Futbol Taldearen karneta, bautxe, aurten zabaldu duten karneta, bera da, ba, justu Arrasateko inguru horren azala, hauxe da, karnetaren azala, ez da. Eta hori ere, ba, ez dute ingun jarri, ez dute minik ezkartu, eta ez dute garrantzia hundirik, baina, kulturatzeko, talon nola funtzionatzen dira. Eta argazkien egiletza lapurtzea jarri dut komila batean, dut dana da erratiboa, hori bat zuen, baina, bueno, hori lagutxe ikusi dut katalogo batean, ikusi dut, ba, erakunde publiko bati utzitako argazkiak, ba, behar dut indizkio beste bati, eta beste bigarren horrek, ba, egile moduan jartzen du, egile edo jabe moduan jartzen du, beste erakunde hori, ez da? Zara, bigarrenak etortzen du, aitortzen dio lehenari, baina lehena ez da egitea. Hori ere normala da, egoten denean, hormon aldaketa azkenean galtzen da egitearen zera, eta bueno, kasutan hori gertatu da, hori dela gutxi, eta beste azken hori ez da aspaldutakoa, hori da, ba, inguruko arrazkilari batek, ez dakit nola egin zuen, baina egin zuen, arrazki bat hartu internetetik, nire arrazki bat, eta aurkeztu zuen arrazki lehiaketa batera. Eta
Berak emasien nazertela, eh? Kontua da, momentu bat eta kontua duzo da, pasentika etzera berea, irabazi gizu, eh? Irabazi gizu berriak eta, eta bon, garritu gizan, zera, galita da pein daza, irena portada, ez da? Zan, egutegi, karri txiki bateko, egutegi batekin portada, ez da gizpazatzen benetan, baina, garritu gizan, egin bizida, eta zabitu, hau pasatu zait, eta, nahi ba oso unik emango dezut, zaria. Egia esan da, egibiaren abatzea zaria esan. Beran ikutada hundi hundi bat egin gara, ez da? Zalatu ezkero, neska gazte bat zar, nik ez dut uste intentzio txar-txarrez dut bani, baina... Bueno, abara, berak esan zidan, bere aizpa, bere ez dakiz zeine, ez dakiz, baina abazia ez zan bere, hori gari zegoen. Berak ikusi da, nien nintzen konturatuko bezala, kontatu nintzen handik 6-8 hilabetea, egutegi ikusi da, eta, bueno, bora. Hori da, nint ekarri dudan roiba. Badaukat, beste azalpen txiki bat, zekit, kalderarik edo gine duzun, ez da badaukat roiba gehiago, baina egia esan da, gehiago duzue kaldetzea, kaldetzeko liko lima duzue. Gaur egun digitala egin eta ez da moduri bertan azaltzeko egilea eta hori azaltzeko manipulazio desberdinekin edo ez nahi ur markak kontuakin edo Gatxixan bera gaur egun egiten da informazio egia ze makina egin eta eta ze baldintzak egin ze dede askotan ikatu duzuna, ez? Gatxixan dira ze handi egin ona eta baiten dute gure atxinguan, hartzen dut, kurusa jenoten arrasateko dudala, horrek batu duzula, nire zehoseatik edo. Ez dut ez dut. Ez, guztatia, zaila da, eragin daurenen entzate, jarraitzia, ez? Jarraipen bat eduatia, agazki horrena, azken urtetan entzate, ba, atu duten egarrikia da, aldan horrexan, nik akaladako, akazkitzak egarrikia da, eta junta. Eta, zoramen bat da. Bada ondo bat, eta oso gantza da. Arrezkilari amater asko gio bat ez dut erabiliko, ez da atut bai. Arrezki batek izaten ditu normalean metadatua egitzen direna, ez da? Orduan, arrezkia deskargatzean, bada ondo mundua asko daude, arrezkiak eta erruna baita estatuta, zindan egilea, noiz egin zuen, eguna, egilea, kopigaita, datu guztiak sartu daitezke, ez banan-banan, sartu daitezke sortak anua, gondumak azta, eta zo sortza da. Entzat da, jarra da, armateko batzuk ez dugu egiten, ez dut egiten, eta bestetik, gero erabintzaleak erakundeok adibidez, edo komunikamikeek, ez dakite hori kudeatzen, ez da. Goginan adibidez, egon badan horbait, hori ondo amaten duena, baina gero kasetari normalak, kasetak dure eta arrazkia dugu eta faltan dako ez dakiko da, eta giretzen du eta sartzen du. Eta ja, hasten da horrekin. Baina, berez hori erraza da. Eta hori da, nik esan nahi dizuen zerbat, ez da. Nik uste komeni dela, arrazki, gutxi erabili edo asko erabili. Komeni izaten da, kasutan, zuek erabiltzatik moduan, arrazki bakotza jasuten duzuenean hori nolabai katalogatzea. Hago jasun txiki bat, kasuntan egibie eskubiei begia gutxinez. Beste gauza bada, arrazkia bera katalogatzea da, bera dogan interesagatik. Hortengoa da, lima da, hortengoa da, baina ezken mendiek laro behin urtera, inporten dizainko jakitea, nora hartzen da, inporten hartzen, zeikitaldi da, hori inportentia da. Horban, bakuntzak jakin godu nora kudeatu bera arrazkia bera. Gutxinez, entzau ezkero, noizpait eta meniko duzuela, gutxinez zartu da dugiek, ez? Eta, bueno, ez. Hoxefe, batzatu zinguen, misele modua, bakazta. Bai, hemen dikiru urte da, berri behar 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 ez gero, zango eskutsu, hoxefe, gutxinez egin bari. Gutxinez, egitza jarriko dugu, ez badakigu kreatiko mozala, edo badakigu, ez dakik ez dara zartuko, edo badakigu etorriko badakigu ezke, ez egun zinan, ez? Baina hori erreza da, hori, hori dira, hori dira duzue, arrazkiak kreatzeko, programa, simple bat, ez da,
ikara egiten dira. Ja, hori ja gehiago sartzen da, nola bai, zuen kudeak eta estiloa eta baliabik. Hori ikin behar da, ez da, gaur dugun gehiago egin baino, denbora guztian ari da, tanto ari da, eh? Arrazteak erabiltzen, arrazteak, bideoak edo irudiak erabiltzen, eta jardin gabe segina dan, zale da gero, gure eskubideak eta bestea, ez? Gertatzen dena batzutan, interneten badago jendea argazkia saltzen dituna, egon da gitarren eta hau da, ez eta, bueno, ba, oso markia saltzen ditu, eta beti zalantza gelditzen da, benetan bereak dien, edo beste non baiatik anartu dituzten. Eta, kasua da, bueno, ba, guk, inforon, torrez, baino, liburuak argitaratzen ditugu, eta, bueno, historiako liburu batean, egilea jarri nahi zuen pinguino baten arrazkia. Eta zaten, interneten topatu edo bat, dakik zen, oso merkea ditu izan, dakik zen bat, hori euro edo horre ditu zituen, eta utzi zioten hori arrakiratzen, eta liburu baten argitaren eta dago. Baina, karo, nola dakigu seguro benetan horren adorra. Eta ez zula zuri lapurtu edo beste norbait. Ba, hau sistema bat, eh? Hau sistema bat, justo, zelpen hau prestatzen nabiela, zaiatu nahi zuri bietzen, ez? Google-ek badauka sistema bat, zelien dutxe gertan ikau, zer dugu, mesoto modatzen katxarro dekin, zika nire ez dabil. Google-en badago, zaten pasatzen Google image, horret intakuta, esaltzen da, zelatuko nizuenik egiten, Google imaxeik dauka, zelizagoen pantaia, agatzen da, bideo ilo gauza, eta lupa bat, bideak eta. Uztun zuen? Hor dago, eskomatara lupa, gero teknologa, eta gero kamara. Kamara sakatuta, egin lehike, arrazki bat, egin eskasuntan, egin biatuko nire arrazki bat, zen badan dut sartzea. Zin dara behin dut zuke, internet? Bai. Zagatik egun zuen esatzen. Jaten dut, behin bat di polizia bat zuke. Baina di, izena agresi bat zuke. Bai.
Zaila. Zabizu da, nire, hastia, tanzari, da. Hala, oko dantzari, mutil horrek esan zidan, zaila aldean ikan bidan, tabaknetan ikusi, da, hastia, zaila. Hastia honen, argazki honen, URL o puntu hori eman ezkero Google hau, kopiatuko dut bideo hori kopiatuko dut Google irudietan eta pentsatzen dut bilatuko du interneten, nuna erratzen da. Berak esaten du, zein domitzen agertzen da, eta agertuko da segurasko, nire flika bentuki horretan, nire agertuko da, beste egin basa bidoretan, erabiltzen duena, edo Euskal Herriari buruzko, informazio emateko, edo munduko dantzaririk politenak, edo munduko txartelik okarrenak, edo munduko txartelik behintzen. Garratzen da toki danetan, eta toki danetan, toki horietako batzutan agertuko da, irinen agertuko da, egiritza, egiritza ere zemina da, agertuko da, tamainoa, pixelak eta dana, eta beste den baten ez. Beraz, hor, santzaldi horrek, esaten bau berea dela, baina gero bilak eta hori egin da, esaten bau dena da, bezaten izenean, baina nik uste egin da zen da. Gureak ez da pasertarrekin saltzaldi hori laporra da, hori batzutan polizia entuntua da. Nikor oso legaldetik oso konpo bidarra esan dago, nizuk berbe klausula. Zuk gauza bat erosten dezunean, sinatu dezazu berarekin, berak esaltzen izun hori, segurtatu behar duela, berea duela. Eratuan, beste reklamazio hori baletor, ba, berak kontu behar duela, adibidez suplena ikatu duzu kasu horretan, eta da, lehiaketara horrez, orkestu zan, argazki hori inoiz ditu zizun, lehiaketa irabazi zuenean. Zergatik, lehiaketaren baldintzak, segurazko urratu egin zituelako, ze lehiaketa publikoetan, zuen mila egingo zituzten, beti agertzen da. Zer izan behar du lana? Originala izan behar du. Originala zer esan nahi du, aurkezten duen egile horret dauzkala egile eskubideak. Udalak asko ez du eskatzen hori beste batean argitaratu dagoelako deskonfiantza gati, baizik eta egile eskubideak bermatzea gati. Hortu da zantartatzen da, emakume hau lehiaketa horretara aurkeztu zenean, bermatu zuela, bere sinadurarekin, aurkestearekin, bermatu zuela, argazki aurra bera esala. Orduan, udalarekin arazo bat zaukar. Nore izan gertu zan dute arazoa, zaria egitzenean, jokina, zaritu izan ez balit, edut, angerratzen da argazkia, eta kitzu, hau zuri ditu zizun, edena arazoa zuzenean. Orduan, berbe klausula bat, erosten baduzu, horreintzen dut horren beste, eta zantzaiak bermatzen du eskubide guztiak, edo gutxi dituen eskubideak bere dituela, eta ez daukala inoko arazoa ikusteko. Itzu, zu, irugarren hartzaile moduan, edo irugarren erosteko moduan, zuk zure erantzukizun guztia zure gainetik kendu egiten duzu, horrein duetu zu, kasu horretan, zuke gogoi eurua, kodana dalakoa, eta nola bai, traspasatzen diozu arazoa, esan duenari. A ber, ez da, klaro, zure esan dako horren harina, emeroki biharrena da, kontzientzia bat, argazki bat zen, egile bat, da. Gara bada, eskin aritza izango da, egile eskubideen igual, zebiderik txiroena zalbatik, gaur egun danok ateratzen ditugulako mila argazki. Eta gero eta kontzientzia gutxiago dagoelako, horrek badaukala egile bat zaba, eta badaukala jabe bat. Argazki bat duitzen dauka egile bat, dauka jabe bat. Eta behin benestatu erra, beti, bai, kitxo. Eta hori,
etzaigu bururatzen, eta nik honen ordenadore bat ikusten badut, etzaigu lotzen ordenadore eramatea, hemen ez dagoelako jaberik eta nik erabiltzea, eta gazte batekin bai. Eta orduan, gertatzen da, behar da, orain, atera duzunean argazkia, eta beste bat izan du diozunean, ba, joan zure egiletza, ikortuko zizku, baina handik inurtera, ja, liburu horren bezala, orto ez dakiz enpresatako, bintegian egon zirela, bintegiratu eta guztun liburu, egin hori etzaio bururatzen, handik hartutako argazki batez egiletza izan zen. Nik beste digabe, han zegoen liburu batean dagoen gauza bat da, eta erabilinari bila da, ba ez da bintegi. Hori da gertatzen dela, kontzertu, hori oso argi dut. Eta gero horrekin lotuta, helen, igual ez dut bando esan, baina egusatuko litzei daket beste punto bat eskimarratzea. Eta da, egiletza ontala lana edozein euskarritan dagoela da. Dagoela. Hau da, gauza bat da lana, beste gauza bat da euskarria. Zuk ez ben zegoen horren jarritik. Zuk egin duzu argazki bat, eta argazki hori dago liburu batean, euskarri batean. Euskarriaren jabe dana, kasu honetan, postonaleak erosi zituen enpresa hori, ez da zure lanaren jabe, da euskarriaren jabe. Eta alde horietako bakoitzaren jabe. Ja, ez da horien errekontzioaren jabe. Ezin du eskaneatu berriro ere beste norretio baritzeko, sartzeko, aldatzeko. Ez berak, bere guztu liburuik nahi duen dugan egiztake, guine esan dezago, ezin du egin norretien ezin du barra egin horren kontura, ezin du ireindu jo horren kontura, baina gero busun adegirik erantzeko estudia dauka. Eta estudiarik gero jortik berak egiteko hirugarren horra bat, laugarren horra bat, euskarren horra bat. Baina berak eskulatzen duena da, ale fiziko horien gaineko jabetza. Baina egin baina, egiletza eskubidea da eskubide inmaterial bat, euskarri jakin batean, finkatu egiten dena. Orduan, horregatzen dut baita, bueno, egiten dut horren gaina bitere, baina adibidez eskuizkribu goen gainean. Osa, nik eskuretu dezaket, horrein dela berrogei urteko eskuizkribu jatorrezko bat, originala, baina horrekin ez dut eskuratzen hori hartik garantzeko eskubidea. Igo eskuratzen dut, euskarria, eta euskarri horretan finkatuta dagoen. Bueno, hitza hartuko ez dela, zela gara gustatuko. Txiripe emango dugu hitza, eta bero jarraituko dugu, bai, ze? Era bat aina duzatzen. Musikara pasatuko gaur du, zure esan beharreko abentzat esan, eta gero bai, ba, ez da bai da hortan nahi aina duzatzeko. Eta lartzen dugu, orain esan gero jure bat hartu kakartatzeko, bada? Nik egin honetze berea entzun, eta gero... Ba, hogei bai gutxienez, tokatzen zitzaizkizuna, bai egitzen. Jarritiko, ez enbarte, ez hori inportatetan. Bai, bai. Zago dizut, ez da. Mikroa, jarritiko, benira, berak zebe, zebat jarritu ez, copyrightan,